Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Euskal ekonomiaren termometroa 89,2an kokatu zen, hazkunde leuneko eremuaren barruan. Barne eskariak berriro bultzatu zuen jarduera ekonomikoa, kontsumoaren eta inbertsioaren erritmo onari esker. Kanpo sektoreak mantentzen duen ahultasuna konpentsatuz. Etxebizitzen merkatuan prezioek gora egiten jarraitu zuten, eta lehen hiruhilekoan urte arteko 10,3ko hazkundea izan zuten. Datu horrekin, 2 digituko 5 hiruhilekoko igoerak kateatu dituzte. Horietatik 3 2008ko krisiaren aurreko maximoen gainetik. Azkenik, apirilean, 316 enpresa eratu ziren Euskadi. Urtebete lehenago baino 8,4 gutxiago. Hala ere, zifra serieko altuenen artean mantentzen da. Eta erregistratutako 3. apirilik onena da. Hurrengora arte!